bateratua dute gaur Gasteizko Mercedes-Benzen langile batzordea zatituta dago, baina gaur, joan den ekainaren 22an bezala, lanuztea egiteko deialdi bateratua egin dute eta aurrekoan bezala sekulako arrakasta izan du. Sindikatuen arabera langileen ehuneko 95 ez dira lanera joan. Goizetik piketeak egin dituzte lantegiaren sarreran, baina ez da istilurik izan. Atzo ere egin zituzten lanuzteak elak, labek eta esekak deituta, baina azkenean gainontzeko sindikatuek ere babestu zuten eta ekoizpena geratzea lortu zuten. Hala, lan malgutasunaren ordez, soldata igoera izan dute gaur aldarrikapen nagusi. Puntu horretan bat baitatoz guztiak, bada Mercedeseko lan gatazkaren erdian, Arabako metalaren sektoreko 20.000 langile daude gaurko, grebara deituta ere. Horrela, Euskal Autonomia Erkidegoko fabrikarik handienaren aldarrikapenek sektorerako hitzarmen probintzialaren aldeko aldarrerekin bat egin dute. Arabako metalaren grebari dagokionez gaurkoaz aparte, irailaren 21, 22 eta 23rako beste 3 greba deialdi iragarri dituzte sektoreko gehiengo sindikalak. Hitzarmen duin bat exigitzarekin batera, udako oporren aurretik seari pauso ausartagoak eskatu dizkiote. Atzo ekainaren 29an izatekoa zen patronalaren eta sindikatuen arteko hurrengo bilera, baina seak bertan behera utzi zuen negoziazio maila. Testuinguru horretan azken hilabeteetako plataforma sindikalaren eta mobilizazioen ardatz izan diren aldarrikapen nagusiei eutsi diete langileen sindikatuek. Arratsaldeon guztioi. Arabako langile borrokagune historikoa bizitzen ari da gaurko honetan. Arabako metalezko eta Mercedeseko beharginak batu dira Bilbo plazatik atera den manifestazioan. Gasteizen jarraipen handia izan du eta aseari lan hitzarmen berria eskatzen diote. Joritz Iglesias, Elako Arabako metaleko ordezkaria eta Mikel Diaz de Alda, Labeko Mercedeseko lan batzordeko kidea aurrenez urren. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPI-a lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela. Eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula seari izateko, uztaiak 8an daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala bai. Pozik gaude, ekoizpena berriro gelditu dugulako, eta langileok enpresari esan diogulako nahikoa dela eta benetan negoziatu behar da, eta ez orain arte egin duena, inposaketa bat egin, ez ere negoziatu gabe. Eta Araban soilik ez, metalak badu borrokarako beste lurralde bat hartuta. Gaur Bizkaia grebalarien piketak goizetik aritu dira, hitzarmena eskatzeko metalaren grebaren 2. egunean istiluak izan dira, eta polizia grebalarien kontra oldartuta Jurretako Arriandi industrialdean pertsona bat atxilotu du ertzaintzak. Hilaren 23ko lanuztaren ondoren, sektoreko 52.000 langile daude deituta berriro ere lanuztea egitera hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoelako. Greba dela eta bi manifestazio deitu dira, bata Sestaotik Santurtzira abiatu dena eta beste Jurretatik Durangora, biak goizeko 11 eta 4 aurrera. Ostegun honetako greban Bizkaiko metalgintzan deitutako 2. da eta ostiralean uztailaren 1 deitutako 3. lanuztera deituta daude langileak. Metaleko enpresen Bizkaiko Federazioarekin egindako azken bilera 9. ekainaren 15an izan zen. Baina sindikatuek nabarmendu dutenez, ezen aurrera pausorik eman eta ez zitzaien erantzun sindikatuen plataformaren 17 puntuei. Bestaldetik, privatizatzearen murrizketak egiten eta lehen mailako arreta desegitaren kontra egin zuten sindikatuek azken asteburuan. Bilbon izan ere sagarduik zenbait neurri iragarri zituen ekain hasieran, besteak beste ordutegiak murriztuko zituztela lehen mailako arretako zentroetan. Halere, Gotzone Sagardui osasun sailburua harrituta azaldu da azken asteetan bere aurkako jarrerarekin eta osasun sailak erakundaren desegitea ukatu du behin eta berriz. Badirudi deskonexio bat dagoela politikarien eta herritarren artean, eta hortaz galdetu diogu Ester Saavedra, Elako Osakietzako bozeramaileari. Ez dugu uste deskonexiorik dagoenik, benetan honen atzean dagoena da, benetako errealitatea eskutatzeko ahalegin bat. Orduan Eusko Jaurlaritzatik beti saltzen digute kudeatzaile onak diala, eta askotan eman izan diguten irudia da Osakidetzaren kalitatea bikaina dela. Gu aspaldi gabiltza desegitea salatzen, pasatzen ari dena salatzen, eta gainera ikusten dugu, garai batean Eusko Jaurlaritzaren ustetan gu ginean hori salatzen gendun bakarrak, baina uste dugu momentu honetan gizartean dagoela, gizarteak ikusten dula eta argi dagoela ze pasatzen ari da.
Eusko Legebiltzarran Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosuk, PSek eta EAJak hezkuntza eraberritzeko lege baten inguruan udaberrian hitzartu zuten ituna mugarria izan da eta antzeko prozesu bat orain Osakidetzaren inguruan arraztu behar dela proposatu du Euskal Herria Bilduk. Gaur proposamen horren inguruan ponentzia bat sortzeko eskea egin dute parlamentuan, izan ere Maddalen Iriartek nabarmendu du Osakidetzan ematen den hartak oro har okerrera egin duela. Hain zuzen ere Iriartek atzo gogora ekarri zuen duela urtebete ere proposatu zutela gaia lantzeko ponentzia bat eratzean eta EAJak eta PSek atzera bota zutela, pentsatzen du ordea inork ez dukela ulertuko orain berriz dela jokatzea. Eta zentzu honetan gogora ekarri nahi dut hezkuntza arloan gai izan garela arazo nagusiak identifikatu eta konponbideak planteatzen dituen akordio estrategiko bat erdiesteko. Osasunari dagokionean ere akordio zabal bat lortzeko gai izan beharko genukeela uste dut. Astelehenean Sagardui sailburuak esan zuen bere eskua luzaturik dagoela elkarrizketa bidez akordio batetara iristeko. Eta biharko plenoan bere hitzak egiazkoak eta zintzoak direla erakusteko aukera izango du. Euskal Herria Bilduk mozio bat aurkeztuko duelako elkarrizketaren bidez akordio batera iristeko. PR gurekin jarraiki gaizlatuta, 2 urteen ostean bueltan nahi irungo alardea urte luzez eztabaidatsua izan da herria bitan banatuz. Gaurkoan giro lasaia sumatu da. Dena den udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea ostera. Aurten ere han izan dira Emakundeko zuzendari Izaskun Landaida, Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoko ordezkariak eta Espainiako Gobernuko ordezkari Denis Itxaso. Alkateak ordea harrera alarde tradizionalari bakarrik egin dio. Entzun dezagun jarraian Maite Bergara alarde parekideko generala. Hemen egiten dira bi alarde eta udaletxeak ez dauka alarderik. Ez dauka. Ez gurekin, ez besteekin. Bestea da pribatua. Beraz, triste da, ez? Eta jaiez Iruñeko peinek datozen San Ferminetarako pankartak aurkeztu dituzte gaur goizean egindako prentsaurrekoan. Josu Sánchez, Federazioko presidenteak eta Marta Aparicio, Federazioko kidak hartu dute hitza ekitaldian eta bertan hiriko bizilagunei zein bisitariei dei egin diete jaiak errespetuz bizitzeko eta pertsonen askatasuna murrizten duten jarduerak ez onartzeko, bereziki emakumeen askatasuna. Horrez gain, Iruñeko peinetako presidenteak nabarmendu du kaleak giro honez eta jai honez betetzaren garrantziaz. Bestalde Iruñeko udalak zenbait peinari gune jakin batzuk erabiltzeko baimenak ukatu zizkiela gogoratu dute eta gaineratu dute ukatutako leku horiek zeinek ekintzak egiteko erabiltzen zituzten ohiko espazioak direla, bada beste leku batzuetan kokatzeko baimena eskatu dutela adierazi dute, baina erantzunaren zain daude. Pirinioetako bidearen hasiera da Jaizkibel mendia Gipuzkoan gure eskuk ustelaren birako antolatutako ekimenean. Hala 300 gailur baino gehiagoko argi lerroaren abiapuntua izango da mendi Gipuzkoarra. Hain zuzen ere euskaldunek eta katalanek autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena eramango dute tontorretara, Atlantikotik Mediterraneora 430 kilometro baino gehiago argiztatuko dituzte eta mobilizazio ikusgarria izango dela aurre ikusten da. Konexioa egin dugu gaur Irati Elizalde gure eskuko kidearekin eta alaxe aritu da ekimenaren helburuez. Nazioarteko komunitateari bidaltzen diogun mezu hori dela garrantzitsua. Lehenengo aldiz, euskaldun eta katalanok elkar hartuta bidaliko dugu mezu hori. Bi herri gaudela hemen libre izan nahi dugunak eta gure ahotsa entzun eta errespetatu dadin eskatzen dugula. Aste honetan bertan, Eskoziak iragarri duenean, baduela plan bat eta 2023ko urriaren 19an bigarren autodeterminazio erreferenduma egingo duela. Uste dugu gu ere badatorren olatu berri horretara igo behar gerala, ez gaituela olatuak hondartzan harrapatu behar, itsasoan harrapatu behar gaituela, igerian harrapatu behar gaituela lanean, eta horretarako katalanen eskutik bidea egiteko garaia da, eta horretara goaz larun batean gailurretara.
Kulturarloko berri erreparatuta berriz, Jorge Oteizaren aldirik ezagunena da Ameriketakoa. 1925-tik 58 artekoa, eta zuzen sasoi hartan sortutakoak dira Donostiako Elizbarrutiko de Museoan jarritako 16 artelanak. Hala aurkeztu zituzten behintzat, baina obra horiek ez direla Oteizarenak ondorioztatu du orain Oteiza Fundazioak. Ohar bidez jakinarazi dutenez, Oteiza Argentinan izeneko erakusketako obrak ez daude artistaren lan osoa biltzen duen katalogo arrazoituan, eta Oteiza Fundazioaren artxiboetan ere ez dago haiei buruzko erreferentzia dokumentalik, ez fotorik, ez eta irudirik ere. Eta horregatik ondorioa aurkeztutako piezak ez dira Jorge Oteizarenak. Ez da erakusketaren aurka zautako kritika bakarra. Pilar Oteizak ere salaketa aurkeztu zuen Espainiako poliziaren ondare historikoaren brigadan, erakusketa ondararen aurkako erasoa izan daitekeelakoan. Bera da artistaren ondararen oinordekoa, eta Oteiza Fundazioak Donostiako piezei buruz prestatutako txosten zientifikoa atxiki du salaketarekin batera. Piezaz pieza zertzen du erakusketa osoa txosten horrek, eta guztiak jotzen ditu faltsutzat. Fundazioak ez du argitara atera txosten hori oraingoz, eta ikusteko dago salaketak aurrera egingo balu zer gertatuko litzakeen erakusketarekin. Baziren zenbait urte osagarri egoerakala beharturik, Euskal Herria zuzenean ez dela itzuli Irisarriko plazara, hastapenetako moduan aurten berriz ere harako jauzia eman du, eta berriro lehengo formatuan itzuli da 26. aldian, musikaz gainera proposamen anitz ekarriz gaurtik igandera artean izango da hori. Eta 4 gune egongo dira bertan plaza, DJ gunean, Pentzea eta Ospitalea. Ekainaren 22an hasi ziren muntaketa lanetan Euskal Herria zuzeneko antolatzaileak. Aurten 400 voluntario eskatu dituzte orotara, eta webgunean eman dezakete izena. Oraindik ere muntaketa ordea erakargarri bihurtu dute, eta egunez eguneko egitaragoa antolatu dute voluntarioetzat azken egunotan. Eta lerroburuekin bukatze aldera, nazioartean Errusia NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundaren bazkide estrategikoa zen, 2010an Mendebaldeko Aliantza Militarrak aurreko kontzeptu estrategikoa onartu zuenean, bien arteko harremana ordea gaiztotu joan da. Horrenbestez, datorren hamarkada NATOren jarduera gidatuko duen bide orriaren arabera, Errusia bilakatu da aliatuen segurtasunerako mehatxurik zuzenena, eta esanguratsuena. Madrilen goi bilera bat egiten ari da aliantza, gaur bukatuko dena, eta 30 aliatuek atzo onartu zuten estrategia berria, argudiatuz besteak beste Errusiak Ukrainan hasitako inbasioak bakea txikitu duela eta aldatu egin duela aliatuen segurtasun ingurunean. Mendebaldeko Aliantza Militarrak egozten dio Kremlini kontrol zuzena eduki nahi izatea, ertxatzearen, subbertsioaren, erason eta anexioaren bidez, eta iruditzen zaio jarrera militar horrekaren erretorikak eta helburu politikoak lortzeko indarra erabiltzeko erakutsitako prestasunak urratu egiten dutela nazioarteko ordena, zeina arauetan oinarrituta dagoen. Nola nahi ere, aliantzak azpimarratu du ez duela konfrontaziorik nahi, eta ez dela mehatxu bat Errusiarentzat. Horrez gain, Txina aurreneko aipatu dute NATOren kontzeptu estrategiko batean, eta aliantza militarrak leporatzen dio Pekini, aliatuen segurtasunari eta balioi desafio egitean. Testuak azpimarra egin du bide batez, Errusiaren eta Txinaren arteko elkartze estrategikoan, Saharako desertuaren eta kontinentaren erdialdearen artean dagoen, Afrikako Sahel eskualdeari ere aurrenekoz egin dio aipamena, NATOren bide orri batek esanez hango egoerak zuzenean eragiten diola NATOren segurtasunari. Eta bukatzeko izerritantak negar malkoekin hasten zitzaizkien atzo migrantei Melillan, zeti etorkinak behin-behinean hartatzeko zentroaren aurrean. Joan den ostiralean Maroko eta Espainia banatzen dituen esia gurutzatu eta bizirik atera zirenek denaldiz ikusituten eguzkia atzo 5 egunez 40 aldian egun ondoren. 37 migrante hil ziren joan den ostiralean Marokoren eta Espainian arteko mugan, gobernuek oraindik argitu ez dituzten arrazoiengatik gertakariak salatzeko elkarretaratzea egin dute bart. Beraz, Melillan
bizirik atera ziren migratzaileek. Gaurkoan Melillako hilketak salatu dituzte EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosuk adierazpen bateratua egin baitute Eusko Legebiltzarreko 3 alderdiek eta Pedro Sánchezek hitzak argudiatu dituzte. Izan ere, asteburuan Melillan gertatutakoaren erantzunkizuna bere gain inondik ere hartu gabe, Espainiako gobernuak adierazitakoa defendatu du bart, Fernando Grande Marlaska barne ministroak Espainiako Kongresuan, Iñigo Barandiaran EAJko diputatuaren kritikei erantzunez, Grande Marlaskak adierazi du Pedro Sánchez Espainiako presidenteak inondik ere ez duela justifikatu, oinarrizko eskubideen ez zelako urraketarik, aitzitik hildako migratzaienganako elkartasuna agertu duela esan du. Quiero decirle que un país democrático, un Estado de Derecho, no puede aceptar en modo alguno ataques violentos a su frontera ni ataques a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Y nosotros lo que hacemos es trabajar desarticulando mafias con los países de origen y tránsito y seguimos salvando vidas y protegiendo nuestras fronteras. Y reivindiqué el extraordinario trabajo que están haciendo las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en nuestro país. Algunas de ellas, personas, guardias civiles, fueron heridas como consecuencia de este asalto violento y organizado por parte de mafias que trafican con seres humanos. Lo que digo es que yo no conocía esas imágenes y esa información cuando hice esas declaraciones. Balerroburuak horrela du eguneko argazkeria. Arabako langile borroka une historikoa bizitzen ari da Mercedeseko lan gatazkaren erdian. Arabako metalaren sektoreko 20.000 langile daude gaurko grebara deituta ere. Hala, Euskal Autonomia Erkidegoko fabrikarik handienaren aldarrikapenek sektorerako hitzarmen probintzialaren aldeko aldarriarekin bat egin dute. Bi alde gainera greba eguneko mobilizazio nagusia ordu eta toki berean egin dute eta bertan izan da Gasteizko Ameka telebistako lantaldea begira. Mercedeseko batzordeak eta Arabako metalgintzako beharginak manifestazio bateratua egin dute patronalak blokeatuta dituen lan hitzarmenak negoziatzeko. Bi deialdiak 11:30 abiatu dira Gasteizko Bilbo plazatik. Atzo ere Mercedeseko hainbat sindikatuk greba egin zuten eta jarraipen oso zabala izan dutela aitortu dute. Helburua esan bezala lan hitzarmen berria negoziatzea. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPIa lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela. Eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula zehari izateko, ustaiak 8 daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala bai. Pozik gaude, ekoizpena berriro gelditu dugulako, eta langileok enpresari esan diogulako nahikoa dela eta benetan negoziatu behar da eta ez orain arte egin duena inposaketa bat egin ez ere negoziatu gabe. Hitzarmenaren gaineko negoziazioan dagoen blokeoagatik deitu dute greba sindikatuek. Salatu dutenez, malgutasuna handitzeaz gain, zuzendaritzaren asmoa da soldata murrizketak ezartzea hitzarmen berrian. Arratsaldean berriro bilduko dira Mercedeseko sindikatuak probintzia plazan, 6:30. Bestaldetik aipatu dugu Lerroburuetan ere goizetik abiatu da Irungo alardea urte luzez eztabaidatsua izan da herria bitan banatuz. Gaurkoan giro lasaia sumatu da, dena den udalaren erantzunik jaso gabe antolatu behar izan dute alarde parekidea eta alkateak harrera alarde tradizionalari bakarrik egin dio. Ikusi dezagun jarraian sakonago. Gaur ekainak 30 Irunen samartzialak ospatzen ari dira eta horrekin batera alardaren desfilea. Urte luzez eztabaidatsua izan da herria bitan banatuz. Badira alardearekiko duten jarrera dela eta egun horretan elkarrekin egotari muzin egiten diotenak ere. Eguna bananduta pasatzen dutenak. Familia horiek normalean ez dira elkartzen.
baina ez aurten, ez beste urteetan. Eta badaude. Eta horrela badago peinagarria, baina hori gertatzen da Irunen, baita Onjarbin ere, orain dela ja urte asko. Pena ematen du. Aspalditik dagoen gatazka da alarde parekide eta baztertzailearena. Azken urteak lasaiagoak izan badira ere. Izan da oso gogorra, izan da. Orain askoz lasaiago dago, hala ere, ez da batere normala bizitzen duguna Irunen, Onjarbin ere. Ez da batere normala. Haiek baztertzen gaitu. Zen garaia hori zela pasada bat. Horroroz bai. Minoria bat bezala aguantatu egin behar genuen. Gainera, gure helburua oso argi geneukan. Orduan, hori lortzeko egon behar ginen. Eta benetan, jende asko sufritu du, asko. Eta urtengoa lasaiagoa izan arren, udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea. Antolaketa bere gain har dezala eskatu zioten orain hilabete batzuk Irungo udalari, baina honek ez du erantzun. Andreak baztertzen dituen desfilari ordea harrera egin dio. Hemen egiten dira bi alarde, eta udaletxeak ez dauka alarderik, ez dauka. Ez gurekin, ez besteekin, bestea da pribatua. Beraz, triste da, ez? Ostera aurten erean izan dira Emakundeko zuzendari Izaskun Landaida, EAEko Arartekoko ordezkariak eta Espainiako gobernuko ordezkari Denis Itxaso. Azpimarratzeko abestalde aurten lehen aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jaso duela hiriko bandera. Miren Etxebeste berdintasun zinegotziak eman die ikurra, Elkarrekin Podemos iuko kideak. Hor bai, aigea pixkanaka, beste modu batean ere bai berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, ez? Berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela, eta ez dago salbuespenik, ez? 1998an ekin zioten borroka horri, alarde parekidearekin berdintasuna aldarrikatuz. 1998an jasik ginen alarde bat osatzen, alarde bat non gu emakumeok egiten dugun gauza guztiak, adibidez ni orain general naiz, baina naiz txibilito jotzen edo danborra edo denetatik. Beste alardean hori ezinezkoa da, ez digute uzten, bakarrik kantinera izan behar gara. Eta horren kontra egin genuen alardea. Gaurko desfilean ere, alardean emakumeak bezalako oihuak entzun dira. Euren helburua ez da ordea alarde parekidea ere onartua izan dadin lortzea, alarde bat eta bakarra, eta parekidea izan dadin lortza baizik. Baina hori lortzeko udalak zerbait egin behar du, paso bat eman behar du. Momentuz oso gertu ez dut ikusten, baina ari dira gauzak aldatzen, ari dira. Euria izan da nagusi gaurko alardean, dena den alarde parekideak harro egin du bere bidea, txalo eta aldeko oihu artean. Esan bezala Irunen San Martelak ospatzen ari dira eta horrekin batera alardaren desfilea 2 urtez eramaten herriko jairik gabe, beraz ikus dezagun jarraian pandemiaren ostean herritarrek nolako ongietorria egin dieten. Uda Ziberritan jaiak protagonista ditugu Euskal Herrian. Esaterako Irunen San Martzialak ospatzen ari dira eta gaurko egunik handiena bertan, alardearen desfilarekin. Pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan dira festak herritarreko gotxortu aldituzte. Irunen izan gara herritarren ahotsa jasotzen, ona hemen kontatu digutena. Bai, urten dira Juliak ikusten dituen lehenengo San Martzialak. Eta bihar jantziko da kantinera jantziarekin. Normala denez gogo handiarekin, eta dena prestakau gina, eta gogoki, esperoan. Iaz eta aurreko urtean nahiko triste izan zen, baina urten ja konten, eta gogo handiekin. Nik uste dut jendea gogoakin zegoen, nabaitu da jendea animatuta daudela, jendea gogoakin hartu duela festak, eta nik uste dut lehenago, baina igual alaiagoak.
Ekainaren 30 honetan alardea da nagusi. Zer nolako egitaraua dute herritarrek? Goiz geiki, txikiak usten hauen, porque gainera berarentzat da aurreneko urtea baita ere. Eta hori alarde ikusi, gero mendira igo, ez duen hori handirik askorik egiten. Bazkaldu familiakin eta arratsaldean berriro alarde ikustera. Alardea ikusi, zaldilekin egon, eta familiarekin ospatu, bazkari baten. Azken urteak nahiko tentsiorekin bizi izan dituzte, pixkanaka baretzen doa berdintasunerako bidean. Azkenean bakoitzak bizitzen du festa nahi duen moduan. Orduan bakoitzak, ikustu bakoitzak juten dela ikustera nahi duen alardea eta bestearen arrespetatuz eta listo. Bakoitzak egiten du bere plana eta badago aukera bientzako eta bakoitzak egiten du nahi duen eta listo. Nik uste azken aldian ja lasaiagoa dagoela, asuntoa, baina oraindik gatazka hori hortxe dago eta ikusiko dugu aurrerantzean ze irten bide etortzen den. Eta aipatu dugu Lerroburuetan ere Pirinioetako bidearen hasiera da Jaizkibel mendia Gipuzkoan gure esku kustelaren birako antolatutako ekimenan ala 300 gailur baino gehiagoko argi lerroaren abiapuntua izango da mendi Gipuzkoarra adi. Bi herriok elkar hartuta, sarritan esaten da, gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dela geratzeko. Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu ustailaren 2ko ekimena gure esku kantolatuta, baina ez gure esku bakarrik beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte bihotzean gordeko duzuen ekimena izango da. Pirinioetako bidearen gailurretako aireko irudi ikusgarriak eta ekitaldi politikoa zuzenean eskainiko ditu Hamaika telebistak. Igandean gaueko 9:00 10:00 Ana Erureta Goiena eta Maider Galardi kazetariek gidatuta ez galdu. Eta osteguneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea burutik taldearekin izan da. Asteon duela 6 urte sortu zen taldea eta 15 segundo izeneko diska kaleratu berri dute orain. Lanaren nondik norakoen berri izateko zita dugu gaur gauez pantailaren aurrean jarraian. Aurrerapen txiki batekin utziko zaituztegu albistegiari aurre esatearekin batera. Beraz ez dezazue galdu eta horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian ondo izan eta bihar arte.